Eskerrik asko, Xabier. Beak aipatzen zuen, magoa zari zela, dana ez dezue harrapatuko, dana ez duzue ikusiko. Baina gu, Hondarribiko arraunlariek egiten duten bezala, berriz ere saiatuko gera. Eta saiatze hori ekarri nahi nuen maigainea, izan ere, saiatzean dagoelako benetan indarra. Eta Arazeriren kasua ere aipatu duzu, nola Everestera igo zen lehen kataluniarra izan zen, eta bera ere etzen igoko baldin eta saiatu ez baldin bazan, behin eta berriz eta lortu zuen. Eta hau zergatik jartzen den maigainea, saiatzearena, ilusioarena, Xabier zeuk esan dezun bezala, hoi dialako benetan energia ematen digutenak, aurrean ditugun erronkei aurre egiteko garaian. Eta nik gaurko hitzaurrea prestatzeko momentuan, Lizardiren olerki bat ekartzen nuen gogora, ez? Oi lur, gero Benito Lertxundik nola horri abesti forma eman zion. Eta egia da horrek, abestia zoragarria da eta olerkia ere, baina ausartuko naiz esatera agian, bukolikoan edo gelditu daitekela, ez? Eta honek beste zerbait eskatzen du. Lehen sektoreak beste zerbait eskatzen du momentu honetan. Eta zergatik eskatzen du beste zerbait momentu honetan? Mundua aldatzen ari den honetan, lehen sektorea ezinbestekoa dugun honetan, lehen sektorea bera ere aldatzen ari da. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere legealdi hau hasi duenean, plan estrategikoa osatzerako garaian, egiten du galdera bat egiten dio bere buruari. Eta da, aurretik egindako guztiarekin jarraitu behar dugu, orain arte egindan bezala, zerbitzu publikoak eskaini, edo beste zerbait berria ikusten dugu. Gure gizartean jakinda, gertatu direla gauzak, aurreko legealdian, pandemia bat adibidez, eta ikusten dugu baietz, gauza asko aldatu direla. Ez bakarrik gure herrian, ez bakarrik Gipuzkoan, mundu guztian aldatu dira. Eta horren adibide da, egiten den inkestetan, Gipuzkoan bertan, jendeari galdetzen diogunean, orokorrean eta datu makroak dira, eta hori azpimarratu nahi detze, gaizki dauden pertsona, eta familia, eta enpresa asko badaudelako. Baina galderak egiten dizkiegunean, esaten digutena da, ongizate material ona daukatela. Baina aldiz, ez direla ondo sentitzen. Eta ez direla ondo sentitzen horrek dauka sekulako eragina norberaren bizitzan, eta baita ere gizarte bezala aurrera eraman nahi ditugun proiektuetan. Eta horregatik, asko laburbilduta eta oso sinpleki azalduta, horregatik jartzen dugu azpimarra ongizate integralean, bizitza betean. Eta bizitza betea zer dan edo ongizate integrala zer dan adierazteko garaian, hainbat elementu azaltzen dira, eta elementu horien artean dago natura gozatzea, bertako elikagaiaz gozatzea, mendira juteroko aukera aukitzea eta ariketa fisikoa egin, jarduera fisikoa, gozatu gure inguruneaz, bertan lan egin, uztartu alizatea ustiapen bat edo enpresan lan egitea, hainbat elementu daude. Eta hortaz ikusten deguna da, ezin degula konformatu soilik gelditu eta begiratzeaz. Mundua askar aldatzen ari dan bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere bere egitekoak egokitu behar dituela. Eta bere egitekoak egokitu behar dituen horretan esaten duna da, berrikuntza politikoa ere eraman behar duela lehen sektorera. Eta lehen sektorean berrikuntza politikoa egiteko garaian ikusten dugu aldaketa handiak datozela, eta aldaketa handi horiei ez baldin badiegu kaso egiten, hor gainbera bat egongo dala, eta gainbera hori egoteak edukiko duela eragin handia gure ingurumenean, edukiko duela eragin handia gure elikaduran, eta edukiko duela eragin handia ere gutako bakoitzaren bizitzan eta gure lurraldearen ongizate integral horretan. Hortaz, ekimen berriak jartzen ditu martxan, eta adibide batzuk jarri nahi ditut. Eta adibide horiek jarri nahi ditut direlako berritzaileak, eta batzuk horrelakorik ez dute ezagutzen, ez da Europan bertan ere. Baserritar misto profesionalen irudia adibidez, edo ekimen hori ez dago Europan beste inun. Eta hori martxan jarri dugu zergatik nahi ditugulako uztartu ustiapena eta aldi berean ere kanpoan enplegu bat eukitzea. Bestela, ustiapenak jeisten jungo dialako. Edo Basoti Fundazioarena, jabe txikiei aukera bat eman hori kudeatzeko eta aldi berean ere gure ingurumena zaintzeko basoak ez abandonatuta gelditzeko. Edo zergatik ez,
herri txikiek ere bere bizitza mantendu, herritarrak ez galdu, eta horretarako agian beste formula batzuk ere egon daitezke, aztertzen ari garenak, ibilgailu autonomoarena. Ilusio bat ematen dula, magia ematen duna, baina gaur egun errealitate badana eta hori ere, horretar ere sakondu dezakegula. Hauek guztiak jartzen ditu mahai gainean zergatik, hau ez duelako Gipuzkoako Foru Aldundiak berak bakarka egiten baizik, eta hau egiten du elkarlanean. Identifikatu degulako hainbat erronka eta erronka horiei aurre egingo diegulako bai edo bai eskutik helduta. Batzuk badaude planteatzen dutenak batzuei edo beste batzuei bizkarra eman bartzea aiela. Batzuk interes batzu dituztelako soilik naturaren konserbazioa edo soilik ustiapena ez uztartu beharrean gaude. Eskutik egin behar dugu ibilbide hori. Horretan ohituta gaude eta horretan sakondu eta jarraitu beharra daukagu. Hain justu horretarako ongizate integral honetan eragiteko, lehen sektoreaz bizi direnen bizi baldintzak hobetzeko gure herriak ez usteko eta horrela elkarrekin ekarpen handia egingo geniokelako gure herriari. Eta horrelako gure lurra bezalako topaketa hauek dira parada oso importantea, Xabier beak esate zuen bezala, ez bakarrik elkar ezagutu baizik eta elkarrekin bide berriak ere sortzeko. Hortaz, nik ez de gaurkoan magia espero, ze magia da fantasia eta dano behar dugu fantasia ere gure bizitzetan, gaur ea magiaren bidez edo ilusioaren bidez edo elkarren esperientziak ezagututa, gure arteko harremanak sendotu eta bide berriak eraikitzeko gai garen. Inorratzean utzi gabe, eskutik helduta danok elkarrekin. Eskerrik asko gozatu gaurkoaz, gozamenerako eguna izango da ikasteko ere, baina batipat bide berri bat egiteko elkarrekin. Xabier, eskerrik asko.